Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan berriz zuekin. Senideok, aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Jesus jauna Dios urratuak salbatzera bidaria, erroki jauna. Jainko jauna, zu bakarrik eman dezakezu bizia heriotzaren ondoren. Atera ezazu Carmen gure arreba pekatu guztietatik. Kristoren piztueran sinistu duen ezkero, piztuera egunean zurekin izan dadin zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan Apóstol Madre de Cristo Bate. Serine Maitio, un contatizativo, querido sacrificio a una tuberana. Sería maite entzulako. Maite ez duena diakalda, pero sería por todo que da. La verdad que estoy comenzando a pensar que hablaba de la medicina. Onta ezagutu jainkoaren maitasuna. Are bereizia eman dugu bati. Ukere bereizia eman dugu zenaren izan. Jaunak esan. jende taldeari, aitak ematen diran guztia, nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez baina izkaitxi,
nire nahia egiteko, bidali nagoenaren nahia baizik. Eta hau da, ni bidali nagoenaren nahia. Beregan sinisten duenak ez da bila inor galdu. Hau da, nire aitaren nahia. Semea ikusten duenak eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia eta nik biztuko dutura azken egunean. Jaunak esanak. Hildakoen biztuera, Jesusek aipatzen dugun errealitate bat dugu, hain zuzen ere. Badago, beste gauz bat, kristautasunaren kontu bakarra ez dena, baizik eta, esan gaitzakik hasi, munduan egongo diren erlijio eta filosofia guztietan edo ia guztietan hartu dezakeguna. Eta da, heriotzaren ondorengo bizia. Heriotzak ez duela azkeneko hitza, ez gerala materia hutsa. Badagoela heriotzaren ondoren ere halako bizia. Denok daukagulako parte espiritual bat. Eta hori heriotzean ez da hiltzen. Eta errealitate hori hartu dezakegu erlijio gehienetan, filosofia gehienetan, esan dezake erlijio guztietan ez bada bintzat. Baina Jesusek beste gauza da aipatzen dugu berezia. Eta da hildakoen biztuera. Ez da bakarra gure parte espiritual hori ez dela hilko, hilezkorra dela, baizik eta gure gorpua ere piztuko dela azken egunean. Jesusek hori aipatzen dugu eta kredoan ere hala aitortzen dugu. Haragiaren piztuera edo hildakoen piztuera aitortzen dugunarik. Horregatik gure hildakoak lurperatu egiten ditugu eta haien gorpua edo batzutan izan daitezke arautxak ere hartzen ditugu halako gogo berezi batean bezala. Eta errezatzen dugu haien alde gogoan izaten ditugu, zaintzen ditugu nola bake, sinisten dugulako iztuko direla. Horregatik zementerio hitza, errezierazko koimeterion hitzetik heldu da dormitorio bezala. Sinisten dugulako iztuko direla gure hildakoak. Hori da, Jesusek erakutsi duguna eta hori da kristauferea. Gure hildakoak iztuko direla. Eta, dakigunez, denok hilko gerala, eta ez dela gutxi batzu bakarra egin behar direla, baizik eta denok hilko geranez, denok ere iztuko gerala badegu halako itxaropena. Eta, heriotzaren ondorengo biziotaz mintzatzen geralarik, Jesusek nahi du errealitate bat garbi egin izanuna. Eta da, jainkoaren errokia eta maitasuna. Jangoikoaren gana. Eta heriotzaren ondorengo bizitzaren gan besatzen begurarik, ez du nahi Jesusek guk halako ikara edo ondo eza sentu ditzagula. Baizik eta konfiantza sakon bat. Jakinik jainkoak maite gaituela. Horregatik egin gaituela. Eta gure esperoan dagoen aita errokitzu maitako bat dela jainkoa. Hori da garbi eguntzia nahi duen gauzarik nagusiena esango duke. Gaurkoan, Carmen despeditzea tokatu zaigun honetan, hoxera eukin behar dugun konbikzioa. Jainkoak egina dela, berak maite duela, eta bere egilearen gana itzultzen dela. Gainera berak, sinismenaren bidez, ezagutu duen egilearen gana itzultzen da. Emakume sinistuna izan dut Carmen. Askotan tokatu zain, bere Marteneko sukaldeak, komunio eramatea, elkarrekin erazatzea, berore azkeneko garai hauetan, beteluko presidentzi, emakume sinistuna izan dut da. Bere egitera sakon eta irripar ze horrekin beti gogoan eukiko dugu. Bintzatala izango dut gogoan, nola begiratzen zuen, nola irripar egiten zuen, emakume humila, emakume sinistuna. Eta
eta gaurkoan eskatzen dugu jaioikoari eman dezaiola erabateko zoriontasuna, bekireko atsedena Carmen gure senideari. Jakinik gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin batera bukatzen, aldatzen baizik. Horregatik, gure hartzainari, gure jaioikoari eskatzen diogu, goiko zeru hartan ardezela Carmen gure senidea, berak handik gure alde egin dezan. Euskal dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartu, gure otoitza asko dezake, arenarekin elkartu. Bekatu gutxutik edo argalkeriaz egindako gutxi editu bazaio, garbi eta barka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Amen.
dugu beti eriko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hil ez gaitezen. Are gehiago, oraindik bere bizi eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu gozez beterik kantatzen denuan. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zegoela, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok utatik, hau nere gorputza da zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kantzaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok utatik. Hau nere ogoraren kantzata, itun berri eta betiko garen ogola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztude hau nere horretari. Bizian ogia eta sabomenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure sardutzari onartu behituzurako, eta apari eskatzen dizugu Kristotik gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin behintzana. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldu nahi dagoen zure eliza, eramazun gaitasun osora, Francisco Goreita Santuarekin, Florentzio gure hartzaileekin eta Kriston guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean, joan diren gure eskubideak, Carmen eta gure hilako guztiak, arretzatu zen den aurpegaren argitan. Errugitzak ezigoaren guztio betiko bizitza iritsi dezagun, nagoikoaren Ama Maria Toa joarekin
zela, Jose Santuarekin, Apostolo Santuarekin, San Martin parrokientako zaindelerekin, San Miguel, eta gizarte guztiek altzuna erizide izan duen santuekin, haikin batean gorez zaitzan, Jesukristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta horretan, zurianetan, amoiko arduzik horri, Espiritu Santuarekin batean, Joseta izan guztia, gizarti eta gizarti guztietan. Sorbatzaileak aginduta erakutxiari jarraituz, bitur gabe esan dezagun. Munduetan, zeruetan, zerana, santu izatetik zure izena, egon berriz zure reilua, egin berriz zure naia, zeruan bezala horretan ere maiko zua, egunotako onia, markatu gure zorra, gure zoruneri, markatzen diergu ezergo, eta ez duen aldia eman, baina gera gaitzazu aizetik. Atera gaitzazu, gaunak ez guztietatik nahi guztu bakea gure egunotan. Zure errukiak eskertakatik garbi bizirek ezer eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure saltzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure semana apostoluen pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi bezera gizaldi gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure pakea. Jagoikoaren bidotxa, erruki jaunan, Jangoikoaren bidotxa, munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maitatituak. Jauna, Amen.
Euria igual hasiko du bezala asko biziakidetan. Eta otoitzak eta zementerioen garen hemen egin ditugu bai. Eta inexio da. Lan egin ditugu alpertak. Inexio da eta gero etxekoak edo nahizatik. Eta nire guzien egiteke duzik. Asko hasiko betu euria edo eta neustez horregateko dena hemen. Eta gero, inexio esaten da normalen, urrengo hilen aurreneko hilean emakumen meza, beraz, behatzi aurreneko meza karmenena aurreneko hilandean izan da betiko zutinen esan. Eta nire zurezan eskerik asko etorri zareten guztioi, barkatu, tartetik pasatzen denen, beraz, eskerik asko etorri zareten guztioi, etxekoa eta dena, eskerik asko. Iritsi ezaiozu jauna, Carmen gurea denari, argi eta pakeren zure etxea. Beroen alde ospatu bedigo Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bereikaz, zaintzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoaze jaunaren pakean.
azken piztu ere gure arte, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jaun zuekin, Amen.